baloilare izan ez urte askotan eta ofiziatik dator. Eta pixka bat komentatzen zaitzeko kontatzearen esperientzia sarean eta hor ibilbidean nola izan da, euskara, teknologia berriak eta ekimen ezberdinak martxan jarri dituela. Gandik zioen, eta niri asko gustatzen zait esaldi hau, edozein gauza egiten dezula zu euskeria izan daitekeela, baina oso garrantzitsua dela egitea. Eta niri esaldi horrek beti inspiratu nahi eta iruditzen zait euskararen munduan ere oso baliagarria eta eskapolalea izan daitekeela, ezta? Ni duela 6 bat urte hasi nintzen Euskal Jakintza blogarekin, Euskal Jakintza egitasmoarekin eta da Euskal Hizkuntza eta Literatura Ordiziako Jakintza ikastolan lantzeko bigarren batxilergoko ikasleekin. Nik hasiera-hasieratik garbi neuken testuliburuak alde batera utzi behar genituela eta guk sortu behar genituela material guztiak eta sortzen genuen oro dena jarriko genuela sarean beste eskura. Horrela hasi ginen egiten horrelako adibidez gramatikaren pasatzeko, guk eusertzen genituen galderantzunak, gramatikariketak edo beste motatako adibidez elkarrizketak, euskararen kulturan, euskal gizartean pertsonaia esanguratsuak elkarrizketatuz, liburuak irakurriz, autore ezberdinak, gure kritikako jarriz, pixka bat sare hori josten joan ginen eta edukiak jartzen. Gero ikusita, zerrakasta zituzten olako egako artikuluek eta materialak eta hori hasi nintzen erekin nion egako liburu guztiak azkeneko urtetakoak bintzat digitalizatzeari eta sarean jartzeari. Eta horrek ere, izugarrizko bisita kopure izan zuen. Eta gero ari hau nintzen gehiago, eta hasi nintzen pentsatzen ikaslentzako teknologia berriek eskaintzen dituzten aukera asko horiek kontuan izan da, blog bat sortu nuen eguneko hitzarekin. Hau da, egunez egun argitaratzen dut hitz bat, definizioa beste hizkuntza batzuetan nola esaten da, eta kontestualizatu egiten dut. Eta horrela hasi nintzen krisioliatzen eta igandetan hasi nintzen bideoz laguntzen hitz hori. Nik audioa grabatzen nuen, Bernardoin ilustratzaileak bidaltzen zizkin bere ilustrazioak sortu hona izan nuen, oin dara gutxi arte, eta nik audioz grabatzen nuen eta gero gehiago diatu nintzen. Eta larun batetan hasi nintzen egiten eskintzen ere lagunei, sareko lagunei esan abesti bat hautatu. Eta hitza, eguneko larun bateko hitza, ateratzen da abesti horretatik. Eta gero egiten den utxuneak betetzeko inglesez egiten dien eta mota horietakoa. Gero, bigarren urte horrela iritsi zen, ez da errexea olako egitasmo baten egunez egun egiten dezut zerbaiten, bigarren urte horrela eta iristea, orduan ospatzeko zerbait zen. Eta eskatu nien ere sareko lagunei bideo bat grabazezaten eta eskegitzea YouTubeen. Eta hola, egun bat dia lagunek egintziaten kaso eta hartxela izugarrizko baitza oso politia. Gero, pentsatu nuen etzana nahikoa hitza jartzearekin, ze oso neogono ditzatekera hitzoidiek praktikan jartzeko jokoak, hitz ezkutuak eta horrelako ekin hasi nintzen. Eta buru sartu zitzaidan, hitzapasa euskeraz zautzezuen pasapala da. Hori euskeraz daitela jarri. Hartxe bidintzen buru belarri, lortu arte eta hori, horrekin hasi nintzen eta horrek ere bere iribide propio eta bere bitzitza izan du, bere bloga dauka. Eta hasieran hasi ginen, ni maila ezberdinetan jartzen dituen hitzapasa batzuk ere xabok, zailago, beste batzuk imposibleak. Eta gero hasi nintzen esatetzen dut, bialdu zuen edukiak eta nik ingo izkizuen hitzapasara pasa, kabun eskola ezberdinetatik, euskategietatik jantzizkiaten beraien edukik, eta azkena da, hitzapasa tematikoak. Badauko adibidez, Iruña Beleia aferako hitzapasa bat, edo Harry Potterrena, ez? Eta bialdu ditu, eta horrekin esan egiten pixka bat da, hau ale txiki bat besterik ez da, ez? Euskara sarean pixka bat sustatzeko eta zabaltzeko. Baina polipolitena da ikustea ez daula, interneten ez daula mugarik, ez? Ikusten duzu nudiken sartzen artendea ariketak egitea euskara ikastea eta zora gara, ez? Horrek ematen dizu indarra jarraitzeko, baina ekimen xume bat besteik ez da. Eta ikusi besteik ez dago hitzein dutenak aurretik ze gauzak egiten ari garen hemen Euskal Herrian ez eta ematen duen ez daula mugimenduik saren eta euskara arriskuan dagoela, nik ez dut hori pentsatzen, ez? Eta importantena da, ekimen hori guztien atzetik pertsona garela. Eta pertsonak denak desberdinek horrazatzen dien bezala, baina denak daukago helburu amankomun bat dala euskara sarean edatzearen, eta niri hori dutzen zen oso politak. Hala ere ez daztu behar, izugarrizko bidea daukela horretik egiteko, eta hortxe hortzeu, erronka pila batez, eusdomenua lortzearena, Wikipedia ondo hornitzearena, Twitter euskaraz lortzea, baina ziur nago denak egiten bain badugu elkarrekin lan lortuko ditugula horiek eta erronka handiagoak.
eta aurketetan jende guztia galdetzen dut. Zer egin dezakete ikatenek edo sareak edo internetek euskararen alde. Nik beti pentsatzen dut kontrakoa. Pentsatu behar dugula zer egin dezakegun guk euskararen alde sarean. Hori izan mitzatekela abiapuntua. Eta, bueno, Gandirekin hasi, estres horrekin ari azkarro zara badena, Gani arroetzen horrekin, eta Gandirekin bukatzen dut, ez? Berak esaten dizu izan zaitez zuzeu aldaketa edo zuk ikusi nahi duzuna mundua. Eta nik euskararen kasu honetan esango duke, izan gaitezen gu sarean, munduan sarean, ikusi nahi dugun